Ni Ruben naiz, Gasteizkoa, Alde Zaharrean bizi naiz. Eta euskaraz bizi naiz, euskaraz bizitzen saiatzen naiz, beti ez da erreza izaten. Nik 80. eta 80. hamarkadan ikasi nuen Gasteizko eskola batean ereduan. Eskola horretan euskara ez ziguten erakutsi, oso gutxi behintzat, eta pentsa 1500 lagun ginela eskola horretan, lagun batzuk eta neu ere euskaldundu bagara ere, gehienak ez dira euskaldundu, ez? Izan ere, euskara ikastea eta euskaraz bizitzea ez da egun batetik bestera lortzen, ez? Izan da ordu asko euskaltegi eta barnetegietan, dirua ere bada, eta orduan normala da, hainbeste ikasle ez euskaldun atera eta gero, gutxi batzu bakarrik euskara ikasi izana, ez? Mingarriena da, gaur egun oraindik ere Gasteizen eta Euskal Herrian daudela milaka lagun guk bizi izan dugun ukazioa bizitzen ari direna, ez? Oraindik ere nik euskaltegian eman nuen azken taldea lehenengo urratsa izan zen, eta Gasteizko 3 neskato nituen 18 urtekoak lehenengo urratsean Gasteizen jaio zirenak, ez? Ez dira kanpotik etorriak atzo goizean eta euskara ikasten hasten direnak, ez? Eta zentzu horretan uste dute euskalduntzen ez duten eredu horiek lehenbailen kendu behar direla. Ez dakit oso ondo azaltzen zergatik, baina ni txiki-txikitatik izan dut euskararen aldeko jarrera bat. Etxean ez ziren kontrakoak, baina guk ikasten genuen eskolan ez ziren bat ere aldekoak. Ni gogoratzen dut irakasle batek nola azaldu zigun latina ikastea garrantzitsuagoa zela euskara baino, ez? Eta hori 80. hamarkadan izan zen, ez Francoren garaian. Lehen esan dut denbora eta dirua izan zela, baina niretzat oso gauza ederra izan da. Zenbat eta gehiago ikasi, orduan eta gehiago ikasi nahi nuen, eta ezagutu nuenean euskal mundua, lehenengo pertsona etorri ditzaidanean euskaraz hitz egiten da euskaraz erantzun nionean, niretzat izan zen oso gauza ederra. Hasi nintzenean euskaraz egiten, ni beti jartzen dut galdetzen dutenean noiz ikasi zenuen zuk. Ikasi, suposatzen dut txikitatik ikasten egin nintzala, ni beti jartzen dut mugarri gisa, egun bat noiz erabaki nuen euskaldunarekin euskaraz egitea. Eta hasieran oso artifiziala egiten da, baina segituan pasatu zen naturala izatera. Hau da, erabaki bat zen ez eta kostata izan zen, ez dakazu adierazkortasun bera, baina segituan pasatu zen naturala izatera, ez? Eta egun horretatik aurrera euskaldun bihurtu nintzen.